Ondo nau, sentsazioak ona die, eta azkenengo bi hastiak normalia ezin jote ekipua ez? Osa, gurot esan dana ekipuan iguala inot eta sentsazioak ona die, ez duztie ondo esnatzen azurreko unean, molestiak ez dia gertzen eta sentsazioak onak, eta jolasteko perez bai. Partido asko dauzkeu, azkenengo 5 aste die, ez da zenbat egunetan, eta azkenien ekipo horretarako dau, ez? Urtero itzen da plantilla, urtean zehar bai sanzinua, bai lezinua, bai forma aldaketak, azkenien normala aldaketak egotia, eta aurten geixen hiru kompetizio gotiaen, ez? Eta azkenien, danok egon biko gare prez, eta listo. Azkenien usteot diskursua urtean zehar danok berdina mundu gura, ez? Azkenien ligia da emuten zuna Champions eta olako sarixea jolasteko aukeria, ez? Eta usteot importantiena ligia da, asteroko kompetizioa da, regularrena, eta azkenean guri bizitza mutu duzkuna, ez? Argi dau, oso sari, oso kompetizio politxeukula jolasteko behai, aste hartian partidu dau, usteot hemen ni behintzat ligan zentrauta nau, ez? Azkenean partidu bat oso importantia partidu nahi, baina liga, ezin jo alde bat ere itxez.